izena iznak, jaiotze data, eta auzoa. Bale. Lur Errekondo naiz, jaiotze data, bueno, 1985ko otsailak 16, eta Usurbilen Kaxkokoa naiz. Nola ikusten duzu emakumeen kirola azken urteetan? Gorakada egon da, Ba, nik uste, bai, gorakada egon dela batez ere hartzun aukitzako garaian, eta aldarrikapenak egitako garaian igual siretasun gehiokin hartu diala asunto hauek. Batez ere, ba, igual, gertatu dian trifulka batzun ondorioz gehien batez, ba, igual, ba, futbolen esken, baina, futbolen esken maila gorena adibidez, ba, beste kirol minoritario asko baino izan gehiago dakela. Baina, bueno, bai, nik uste emakumeen kirolak pixkanaka, izen pixkat aidala hartzen, baina oso pixkanaka, oso pasu txikikin, eta batez ere da postuare bai ez dalako egiten benetan itia daun lekutatik. Hau da, dirua jartzegoenengatik, ez dakit, pertsonala kontratatzeko garaian, ba igual, ez dalako hainbeste ez zait iruditzen, o behintzat beste nogaita bideratzen da, ba benetako profesionala azken lekutara, orduan nik uste handikan lan asko da olaiteko, nahiz eta oso txikik ematen egia. Zer guztetu ekarri dela, azkenean, emakume gehiago guteak, ez den igual, jendea referente bihurtu da, kirolari batzuk azkenean segidoreko aldetik eta zer guztetu dela, jende hori gertatu da. A ber, nik uste erreferente kontua izan daitekeela, baina egia da oso erreferente emakumezko erreferente oso gutxi hon diala, oain geroz eta gehiago daude, baina oain dela belaunaldi batzuk asko ze gutxi zeuden. Izan daiteke, geure bai, gizartean tradizionaltasunak oso errotua delako, gizonak kirola eta emakumeak beste gauzatuta, baina egia da ere bai, azkeneko belaunalditan iruditu zait, bai ikusiala jende gehiago, emakume gehiago bultzatu dela kiroleta orokorren apuntatzea, eta ez dakit zehazki zein izan daiteken arrazoia, baina animatzeko eta bar, ze azkenen, bai guk adibidez nik eskolan ez, edo beste dozainak mutilak futbola eta ikazunen neskak beti alde bat ginen, beti ginen taldeak iteakon azkenak aukeratuak izaten. Aurrena mutilak itea honena, eta gero mitiko azkenak nahi ez ditu nondik bukaerako gazeia, eta normalian emakumeak ginen. Orduan, ez dakit zerrekin duen. Nik uste bai atrebentziak ikustiak geroz eta emakume gehiago kirol desberdinetan, bai sare sozialetan igual helarazialako, telebistan zeu ikusi izan dualako, nonbaiten topatu dalako, eta animatu nahi izan deulako ere bai, ez? Nahiz eta igual ingurun mezu negatiboak jaso, gure bai horri kontra indi jaulako. Nahi ez du, eskudurea, abia profetan, abiozarria da oso maskulinizatu egun kirola. Zure hiru kirola duen baten ez da zuri ez luzki rollo ez dute nobaiteko matxismo hori Bai, harrian batez ere zuk esan bezala oso maskulinizatutako kirolo delako, euskal kirol tradizio batetik datorrelako baserriko lanetik, eta normalian lan hauek gizon hundik eta indartxuk ite zituen lanak dialako, eta orduan noski kritikatu izango zea, batez ere garai hoitako perfileko gizonekin, hau da baserriko gizonak, plazako gizonak, eta kirola asko eta asko jarraitu izan duen gizonengatik orduan, ikustia aldaketa badagoela bai formatu aldetikan, herrikirolen formatu aldetikan, eta baita ere perfil aldetik ez, ez da mut gizon bat kriston gorputza daukena, kriston baserretar itxura daukena, eta noski gizona izatetik kanpoa ja betire lupakin behiratu izango zelako. Orduan, bai, noski, nik kritika jaso ditut, baina nik uste emakume asko jaso ditugulare, bai, igual askoan, ez zu moztu erdesun bezala mozten, espalakatea ez aixizu gehitxo, harrilean, oso teknika txarrak azu estilo, ez dakiz, asko zerrexagoa da kritikatzen, epaitzen. Eta betire, beste hainbat eta hainbat alorretan bezala, emakumeak igual beste gauza gehiago iten dakigula, edo denbora gehiago eskaintzen diogula demostratu behar dugu, nola baiteko izen pareko bat lortu alizateko gizonik mailakoa ez. Baina, bueno, hain ohituta gaude tristeki, esatezula, bueno, jarraitu ezatela, baina bai nabaritzen dela, eta bai entzun, eta bai irakurri horako kritikak.
uste zu gutxinak aldatzen ari dela. Bai, nik uste bai, eta gero bai da, jende motan arabera, Osea, azkenean, atzeatu denak atzeatu izan den jarraituko, modernizatu edo ez kirola bera. Orduan, bai ikustetela igual epai mai hori aldatzen doala, azkenen bai modernizatzen nahi delako gizartea orokorrean, eta zure bai hola epaitzen jarraitzen duzun einen, atzian geratzen nahi zalako. Eta zuke bai evoluzionatu beharra dakazulako, bai ikusmira aldetik, bai berdintasun aldetik, eta baita ere egunerokotze aldetik ez. Orduan bai iruditzen zait, behintzat alde horretatik gutxi edo dela. Eta orain, esku hori duzu, parri duzu, crossfit. Crossfita zeatik, nik euskola jotzi nun, ezin nolako beste zerrin. Baina beste hor jarraituko nun, eta harria inun denbora batez, ez nolako beste kirolik topatzen, nebilelako belauneko azkeneko lesiotik rekuperatzen, eta bat etorri zaitelako eskaintzen harria itea. Baina egia da, eskualetik etorri eta kirol dinamiko batetik eta taldeko kirol batetik pasatzea, harria jasotzea, kriston txokia dela. Desberdina da, orduan horre bai, desberdina da guztiak atentzia deitzeigu, jakin hori bizteigu, orduan denbora bateak ondo dago, baina maitasunean gertatzen bezala eta gauza askotan gertatzen bezala, gero egon kortuitea eta gero mantentzen jakin behar da. Eta nik beti, beti esaten harria bakarrik itiak, kosta ingo zitzaitela, eta horretik sartu nintzen pentatroia egiten, baina pixkat mina hartzen hasi nintzen, ez dakizet, esan nago ez da neria ez dara. Osea, eskualean bai sufritu nituen minak, baina harrian ez detingo. Eta gero, crossfit egiten hasi nintzen ja, indik eskualean bukatzen egin nintzen etapa horretan, bat dinamikoa delako, gauza desberdinak egiten dialako, ez dalako bate monotonu egiten, beti delako gauza desberdinak egunero, eta beti gustatu izan zaitelako ere bai kirola itia bai taldean, naiz eta banakain bazkenian klase gidatu batean itia, eta jende zingurauta, orduan horrek asko deitu ziten atentzioa, eta aparte, etengabe ikasten egon berri izate hori, ez dalako mugimendu simple bat, eta gauza desberdin asko sartzeelako, horre ere bai indikande ekantxe gehiago sortzeu, eta horretik bukatu nun crossfiten. Eta eskualean eta harrian kompetitzen duzu? Ez, crossfiten naiz hasi kompetitzen, nahi nun kompetitu, baina hemen ondoko txapelketan batean lagun batekin ez, gehiago ondo pasatze aldea, baina, tristia dago esatea, baina 30 urte azkat, eta 80 urteko pertsona baten gorputza dakat, fizikoki, da ezkatelako belauneko operatuta 6 aldiz, ez dakat meniskoa, kartilagoa txikiuta dakat, sorroldare operatuta dakat, orduan, segun zeharik eta itaituten minak hartzitut, eta orduan azkeneko gertatu ditzaiten salto dobliak iten pixua dakan sokakin, mina hartu non, eta orduan ezin dut eskorri egin, soka salto hon ezin dutin, eta hori otzailen gertatu ditzaiten gaude uztailen, eta oain hasi nahi sentadiak iten nahi bidezia, eta guztia dut ez errein hankakin. Orduan hori asko gertatzen zait. Lesioak etorri zaizkit, bere garaian oso gaztean nintzen, eta azkar rekuperatu nintzen, baina oinaziak gerora etortzea, eta nire etorri zaizkit 30 Zartzaroan nago sartuta ja fizikoki, orduan gustatuko zitzaitela konpetitzea, bai. Baina badakita superagin berko nula belaunetik berriro, hain naiz behiratzen hori ere bai, eta ikusiko ez, aurra bera, akaso ja masterra nahi zenian konpetituko ez. Ez kompetitzea, hain kompetitzea egin orainak kompetitzea dena? A ber, uste hainbeste lesio eukita, hainbeste denbora naiz geldik eta taldia jarraitzen o lo que sea, beste perspektibatetik, bai, armailetik edo entrenamendutan onduan nien entrenamendu propioak egiten, ja bastante fustigatu naizela bere garaian ez konpetitze horrekin. Noski molestatzen ditela eta noski gustatuko ditzaitela egurra ematia eta maila hortan egotea, baina oso barnerauta dakat, fizikoki nola nahon, eta ezin detela hona etorri. Oso garbi dakat hankak non dazkaten, alegia lurren, lurra ondo itxaltzita, eta ze aldeten inda zerrez. Gustatuko zitzaiten beste maila batien egotea, gustatuko zitzaiten ere gorputza estremoa gehiago eramatea, baina bakit ezin detela. Saiatu naiz, ezin izan duet, eta nahi egon gor mantendu, aldeten guztia entrenatzen eta endeten ondoen, baina pasagabe. Pena emateit, bai, baina egian ere kondizioa eta ezin dut bestekin. Eta txikitako lurri, esan kirolaren? Kirolaren inguruan, asko disfrutatzeko. Nire kirolak dana eman dit. Bai lagunak, bai sufrimendua, bai kasketa asko, ezagutza asko, jende desberdin ezautzia,
ez dakit kirol desberdina ezautzia, ez dakit, neikit, eske mundua da, hainbat gauza bezala ez, baina mundua da, eta batez ere disfrutatzeko, eta zauden tokian zaudenen, momentu ikonenetan edo txarrenen, danetikan zerbait ona ateratzeko. Ikasketa bat, olatuan zaudenian aprobetxatzeko olatuan zaudela ze beti etzea horre hongo, orduan momentukoa bizitzeko. Eta, dugarren, beperezeko nixak, zelantza azkala, kirolean hasi edo, hori Baietz, baina gero hainbeste kirol desberdin daude, igual eozeinek ez ziola egiten tilin hori ez, orduan probatzen juteko, eta seguru egongo litzatekela zehuzek gustatuko ditzaiona. O kirolean, o beste ezer gauzetan, artista modun, beste eozein alorretan. Baina, bueno, eske hainbeste modalidade daude, oso zaila gala ezerrez gustatzea. Orduan, probatzeko.